Arratsaldeon, hemen gaude San Pedro parrokiaren beste behin, Garizumako bideoa prestatzen. Hemen nago katekistakin, Zumaiko katekista eder hauekin, eta behaiek esplikako izue Garizuman zentzue eta zer egiten daun elizan, Garizuma aldi honetan. Gozatu eta ikasi. Zer da Garizuma? Garizuma Pasku festarako prestatzeko denbora da. Paskua postasun garaia da. Postasun garaia Jesus hil eta piztu egiten delako gu danok gatik. Garizuma 40 egun irauten du. Eta Biblian zehar... Zergatik 40 egun? Zergaitik, a ber. Biblian zehar 40 egun horiek askotan azaltzen da. 40 egun, pasazitun Jesus, pasamortuan bere misio publikoa hasi baino lehen. 40 egun baita ere, uholde unibertsala irauntzuen. 40 urte izan zian baita ere, Israeldetik aldeintzuela edo beste herrialde batera. Jainkoak agindutako lurraldea juntziala. Eta 40 hamarkada irauntzuen hebreoen, herbetarren esklabatasuna Egipton. Bai. Esan du bezala, Garizuma 40 egun irauten du, baino auster egunarekin hasten da. Eta ostegun santuan bukatzen da. Bukatzen da, azken afariakin. Pixka lehentxo, mesa eskaintzen duenean, mesa eskain du, hobeto esan da, ogila eta ardoa berinkatzen duen momentuan. Garizumak 6 igande ditu. 5 igande, gehi erramo igandea. Eta badakizue zein da Garizuman erabiltzen dugun kolorea? Ia asmatzen dezuen. Hemen pista bat ere badugu. Ea asmatzen dezuen. Morea, ikusten dezuen bezala, morea da. Moreak nahi du esan, simbolo bada aldaketarena eta islapenarena. Hausnartzeko eguna dela. Hori da. Eta eraberritzeko, eta pixkat, eta hortako. Baina alare, Garizuma osoan, ez du kolore morea bakarrikan erabiltzen. Arroxare erabiltzen dugu. 4. igandean, kolore arroxa erabiltzen dugu. Eta kolore arroxa da, morearen eta txuriaren nahasketa. Arroxak posa adierazten digu. Eta zergaitikan posa? Garizuman balin bagaude. Posa eta itxaropena baita ere. Bai, baina zergatik. Zeia, Jesusen piztuera oso hurbil dago. Eta beste kolore bat ere erabiltzen dugu. Kolore hori da, gorrilla. Badakizue noiz erabiltzen dugun kolore gorrilla? Erramo igandean. Eta badakizue zergatikan? Jesusen heriotza eta piztuera ospatzen deulako. Hori da, eta azkenengo igandea delako, Kristoren pasioa aurretikan. Nola prestatzen gara Garizumarako? Lehen esan dugun bezala, Garizuma auster egunarekin hasten da. Auster egun hortan, parrokietan errautza jartzen digute. Baina, zergatikan jartzen digute errautza? Badakizue? A ber, zertarako da? Errautza hori da gure bihotzak berritzeko. Hori nahi du adierazi, gure bihotzak berritu behar ditugula. Baina, bihotzak berritu nola? Meikura joan berralia, Maribi. Pedrok esatezun bezala, operatzea joan beraldeu, beste bihotz bat ipin, eta ez, hori ez tegu ingo. Ez. Hiruera alditugu bihotz berritu. Bat, otoitz egiten. Baina guk esaten dugun bezala, otoitz egitea, ez du nahi esan errezatu, ez da, Maribi? Errezatu bai, baino ez. Baita ere, jaunarekin hitz egitea. Kontatzia, tristenago, edo posinago, lagunakin ondo moldatu naiz, edo etxian, kostaite zait ondo portatzia, kostatze zait alaia izatea itxian, beti asarratu egiten naiz. Badazkagu hola gauzatxo batzuk. Bai, eta beste bati da, barau egitea.
Baina barau egitea ere ez du nahi esan bakarrikan gaur ez dut paskalduko, gaur haragik ez dut jango. Ez, barau egitea baita ere da, ordu asko pasatzen balin baditugu telebista ikusten, hainbeste ordu ez pasatzia. Edo konsolan jolasten ere hainbeste denbo ez pasatzia. Hori ere, barau egitea da. Eta azkenik, limosna egitea. Limosna egitea beti ohituta gaude behartsuei diru ematen, ezta? Baina badaude beste era batzuk ere limosna egiteko. Adibidez, aitona amonei bisita egiteko. Eta bisita ezin badeu egin, telefonotik deitu, edo jainkoakin hitz egiten deunean, nire atia eta mama triste daude, eta nola, pixkat gogoratu, pixkat hitz egin. Jainkoarekin ere, atia eta mamai buruz, eta horrela. Eta eskolan gertatzen dian mila gauza baita ere, lanak iteko orduan. Hori da, eskolako kide batei laguntzia, Laguntzia, matematikako buruketa hori oso zaila da, eta ez dakit nola egin, zuk lagundu. Eta gaina badakizu zuek zeintzuk hobeto dabiltzan, o despistatu iten dian, eta jardun biharria horrek ez du iten, galdetu. Agian esango du, ez da laguntzi bihar. Baina, onda, beharen onduan egon. Eta badakizue gure parrokian nola ospatzen dugun garizuma eta zer egiten dugun? Ben ikusten duzuen bezala, arantzazko koro bat jartzen dugu. Arantzazko koro hau, badakizue zeinek eraman zuen? Bai, ez da, Jesusek eraman zuen. Jesuseri jarri zioten. Jesusei ipini zioen. Bai. Etzun behar nahi, baino jarri egin zioten. Arantza koro honekin egiten duguna da loriak jarri arantza dauden tokian. Arantzak gure pekatuak adierazten du, arantza bakoitzak. Eta guk gauza onak egiten ditugun nahian edo egiten ditugun garaian jartzen dugu loretxo bat arantza bakoitzian. Eta horrela lortuko dugu gure arantzazko koroia, lorezko koroi baten bihurtzea. Eta orduan, nahiko edu esan, gure bihotzak berritu egin direla. Berritu egin diala. Hori papatian ez da gertatzen. Poliki-poliki, egun batian bai, urrengoan igualez, eta horrela poliki-poliki jutegia. Hori da, baina parroki guztietan ez dute arantzazko koroi bat jartzen. Batzuetan agian ikusiko dituzue, gurutzeak. Eta gure ekintza honak egiten ditugunean, gurutze hori apaindu egingo dugu. Ea lortzen dugun, gurutzeak eta arantzazko koroak polit-politiak ustea eta apaintzea. Hori da. Kaixo danoi, kaixo famili, ni gaur ipuntxo bat kontatuko dizuet. Adi belarriak argi entzun dana. Ipuin hau, oain dela gutxik gertatu zen. Bianai, bizizian, bat bestien, bakoitza bere baserrian, baina bat bestien aldamenian. Eta zelai polipolitza zezken, eta 40 urtean egon ziren, bat bestiei laguntzen. Batek ezin zuenian traktoria makina pasalurrai, beste anaiak pasatzen zion, eta elkar laguntzen egotzen ziren, bat bestiei. Baina egun batean gertatu zen zerbait. Tontakei batetikan azerratu intziren. Eta azerre hori izan zen oso handia. Ze hitz itxusi handi esan zituzten. Baina, orduan azerratu zian, eta anai gaztia eta zarrenak ez zuten hitz egiten. Eta anai gaztiak egun batean entzun, erreka zehona, erreka zabaldu, eta hola, beranaiana ezin zan jun. Zetzeon ezerrez. Eta nahi zarrenak esatezun, ikusiko zu, nik egunen batean potoloago egingo dizut. Eta jarraitu zuten azerre. Eta egun batean, goiz batean, atia norbaite josun, tok, tok, tok. Eta anai zarrenak irekizun. Eta pertsona bat zegoenan. Eta pertsona hori esan zion, behitu, arotza naiz, eta agian, nire laguntza behar dezu. Anai zarrena pentsatzen hasi zan, igual lan batzuk badauzkat zuretzako. Nik oso abila naiz, eta tanetik egin dezaket. Orduan esan zion anai zarrenak, Luis izenakoa.
Ba begira, inberdiazu, langa luze bat, ikusten duzu erreka hori, baleno erreka iztu bazan, eta nire anaiakin elkar bizitzen itzan. Baina guain, azerratuta gaude, eta nahi dut, langa luze bat egitea hor. 2 metroko altuera eta aldezun luzeena. Ez diot gehiago aurpegia ikusi nahi eta nire anaiari. Arotza oso harrituta zegoen, baina esan zion, bale, nik egingo dut esaten didazuna, esan didazun nundakasun egurra, nundazkasun giltzeak, eta pala eta ziko naiz lanean. Luisek lagundu zion material dana bilatzen arotzari. Eta Luis lagazion arotza lan egiten, eta bea herrira joan zen, bere barazkiak saltzera. Arotza lan handia egin zuen. Etorri zaneako Luis gaberako bukatuta zegoen. Baina Luis harritu egin zen. Zehetzeo langa luze bat 2 metroko altuera. Zegoen, zubi poli bat egiten, zelai bat eta bestea elkartzen. Eta Luis begi, harriturik eta oso irekirik gelditu zen horrela. Eta batean beste zelaitikan, bere anaia, gaztiena, torri zen korrika. Esan ez, zu bai mutil jatorra anaia, esan dizkizut gauz itxusidanekin, eta zuk ez banatzeko zubi hau egin dezu. Bi anaiak bezarkatu egin ziren da musu ematen hasi ziren. Bere gaizki ulertu tontakei hori eta zerria pasatzen hasi zan. Eta arotza, joan bere boltzarekin beste nun baitea. Luisek esan zion, ez joan, gelditu, guantik lan gehiago taskatu zuretzako. Eta arotzak esan zion, ez, beste zubi asko egin behar ditut. Eta orain, nizuei galdera bat egingo dezue. Nor pentsatzen dezue dela zein da arotza? Bai ez? Jesus da. Bai, oso ondo asmatu dezue. Eta ipuin honen metafora edo zer da? Azkenian, Jesus beti daukagula aldamenian laguntzeko, ez da? Eta azkenian azerre bat eukitzen deunian ere gure anaiarrebakin barkatu egin behar dugula, ez? Zemaitatzen dugun jende dana barkatu egiten dugu. Bueno, badakizue, zuek ere, barkatu, maitatu eta gogoratu Jesus beti aldamenian edukiko dugula. Garizumarekin segituz, orain erakutziko izuet, 3 gurutzetikan gurutze berezi bat egiten. Oso erresa da eta oso polita. Danak gai zeate egiteko. Bai aur, bai gazte, bai aitona monak eta baita gurasoak ere. Hasike animatu. Begira, gurutze berezi hau egiteko behar duguna da 3 kartulina. A4 tamainuko kartulinak dira, eta daukate 3 kolore berezi. Bat gorria da, bestia txuria eta beltza. Bertan, egin behar ditugu gurutzeak, baina gurutze horiek berdinak izan behar dute. Badago, erregalarekin egitea, edo nik egin dudan bezala internetetikan inprimitu gurutze bat, eta kalkatu eta moztu ezkero, hola geldituko lirateke. Eta esango dezute bate behin gehiago, zergaitikan ezingo dugu egin kartulina berde edo hori edo naranjarekin? Ba ez, ze eskulan honetan garrantzia handia dukate koloreen esanaiak. Begira, kolore beltzak esan nahi du pekatua. Eta pekatua egingo dugu bertan itxatxi, edo pegatu kolaren bidez. Beltza izango da, pekatua. Gorria berriz, gorria izango da, Kristoren odola. Eta baita ere berdina egingo dugu. Etiketatxua pekatuko dugu, gero jakiteko, ze esan nahi daukaten bakoitzak. Eta txuria berriz, garbiketa izango da. Eta baita ere, pegatuko dugu erdian jakiteko bakoitzaren esan nahia.
Orduan dauzkagu, 3 gurutze berdinak izan behar dute, oso garrantzitsua da berdinak izatea. Bat beltza, gorria eta txuria. Eta orduan orain egin behar den gauza da, erditik tolestu behar da edo doblatu behar da. 3 tolestuko ditugu, 3 gurutzeak, eta jungo gea banan-banan elkarrekin pegatzen edo itxasten. Kolaren bidez, dana kolakin egingo dugu. Ez da ezer gehiago behar, eskulan honetan. Gorria jungo gea beltzakin pegatzen, eta beltza txuriarekin. Eta txuria pegatuko dugu beltzarekin. Eta orduan, 3 gurutzeko gurutze bat geldituko da. Hau, Kristo gurutzean hil zenean gure gaitikan odola isuri zuen. Kristoren odola. Odol honen bitez, gure bihotzak garbitu zituen pekatutikan. Kaixo denoi, eta bukatu aurretik beste gauzatxo bat ekarri dizuegu. Nik uste gustoko izango dezuela. Bueno, katekistak ikusi dezue, ze ondo esplikatu dizuen garizumako zentzua, garizumaldian zer egin, baina nik beste azken proposamen bat egingo dizuet. Behitu, garizumaldian gogorazten dugu eta prestatzen gera aste santurako. Eta aste santuan gogoratuko dugu Jesusek bere bizitza ematen dula gure gaitikan. Eta kalbariora, hau da, gurutzera juntzela. Eta Elizan, hori gogorazteko, garizumaldian ostiraletan batez ere, eta gero aste santuan ere bai, egiten dugu, deitzen duguna gurutzbidea. Eta zer da gurutzbidea? Bada, Jesusek egintzun bidea, gurutzearekin, kalbariora, bere bizitza emateko. Eta orain ekartzen dizue sorpresatxoa, hemen daukat, fitxatxo hauek, eta hau da gurutzbide bat. Hau prestatu digute, hemen gure Elizbarrutian, Marta eta Monikak, bi katekistak, San Martin parrokikoak, Donostiko San Martin parrokikoak, eta irudi polit batzuekin, eta testu eder batzuekin, laguntzen digute gurutzbidea egiten. Gurutzbidean dira 14, 15 pauso bezala, eta juten gea gogorazten Jesusen azkenengo momentu horiek, eta otoitz egiten dugu, eta oso lagungarria da, dudarikan gabe, garizumaldia aste santua bizi izateko. Hemen dezue, hau lortu dezakezue, idatzeko liburutegian, katedral ondoan dagoen liburutegian, han dago, salmentan, 5 euro kostatzen da, eta denok, zuen amatxoei eta katekistei eskatu dezakizue, eta beraiek emango dizue. Eta nik uste gauza oso polita da. Hemen daukazue, irudipila bat ditu, eta dago, hor daukazue, gurutzbidea. Oso ondo, aprobetxatu garizumaldia, eta ikusiko gea Paskon berriz, urrengo arte, aio, ondo pasa.